Gero orduen Matizenara joeten zari, Durangotik Matizenara. Hanen batzuk egon ginen, da haitxak hartu, da familia guztia, da ero oskun mendatara. Mendatan pasarri baten ipini oskun, ondo. Da hau ginen bombardeo arte. Badakizu mendatako baserri izena? Zeran da. Bekoventa. Bekoventa. Zegoen, Bekoventa kamio onduen, da Bekoventa gora. Da zan, errota, ez da errotia zan, baina urunaz da han trafiketaban bertan basarrikoen. Badakit oin dagoena lengo baldekoen, behin galdetu neban da han guri pasatixako, guk berria ikusitza genuen entzun. Da han mendatan hori ginen, guk etortze zanien bat rekonozimentakua, ara ingurura, guk ana jo, haineketan joate ginen basarrira. Basarretan ekortanaz, eskatzien, zeuken gurasoak eta ipintxe zituen kortxoiak, da kortxo azpixen, jote ginen, da nahiok eta bastarra guztiokan sartuta, han arte. Da bertako basarrikuak ez, inguruko basarrikuak, amendatakoak, guri ikustu zuen haineketan, abien zaratien zute ginen barra itxoskuen. Da behin, zelan espero, da behin bota batzen olako bomba bat, eskuko bomba bat, ero txiki bat, basarrikoak biharrien, hortuen, da behin nien, da hori ikusi nien, etorri ziren handik egin bat zuetara, mutil bat, nauzina, guri barra itxoskuna, etorri etxia gurasoak guguzin nien etxera, parka eskatzen, belauniko ipelitza, gure haitxetxa, amaitxa, parka eskatzen. Ikusi benien Gernikan pizapasa izan. Gernikako ebe ikusi zenuen, ala? Bai, zatutut, mendakara antxiko, isa, zuak aile eta zenien mendatara alturara, kriston zuak ere. Zien bombazin, zuzko bomba.